Gaur bi gai landuko ditu eta gainean nahi pixka partekatu entzuteko. Bat izango da politika sozioenpresariala, eta hor esplikauko pixka zer dan eta nola egin dugun, eta bigarren gaia politikai lotuta izango da gestio plana. Eta horre 15 proiektu definitu ditugu 2025-erako, pixka nik uste izango dela pixka danon artean elkarrizketa eukitzia eta bien artean nire opinioa eman, behaiena jaso, baina bi proiektu diek. Politika beti izan da pixka urruna, gainea, eta hori nahi egiten ariketa bat jeisteko eta proiektotan lantzeko eta balorazio positiboa hartzen dut, jasotzen nahi naiz, ze kooperatiba eta dibizok apuntatzen ari dira proiektu horietara, Orduan, balorazioz aparte ekintza badago eta aurten ikusiko dugu. Urte bukaeran berriz egingo dugu balorazioa, nola junda, datorren urtean abertze aldatu daiteke, baina orokorki harrera oso positiboa. Normalian, kooperatiban sartzeanen bertako kultura, bertako lankideekin jasotzen zoaz, Eta programa honek egiten duena da hori zabaldu. Hemen kooperatiba pile bat egoten dira, partekatzen da adibide pilo bat, hori gero kooperatibara bueltatzen denen jende hau, bertako kulturai ere balore bat ematen dio, Eta azkenean dauzkegun kultura kooperatibak dinamikoak eta dinamizatu egiten dira, orduan ekarpena netzat oso positiboa da.